ona egiten du, no? Itzaharrak baizik ez ditu. Bizkarsoro filma Baigorri aldean egina, herri eta familia eskualdunetan gure mintzaira eskuara nola galdu den, 200 herritar Josu Martinezen inguruan, gaurtik zinemaldian erakutsiko dute Donostian. Arratsaldeon Ainoatik euskararekin lotua beti euskalgintzak manifestaldia eginen duela Bilbon azaroaren 4an, hemen Ipar Euskal Herrian plazara ekimena aurkeztu dute euskara sustatzeko, kiroletan Elur Alberdi arraunlaria eta txapelduna handia gurekin, baina lehenik berritasunak Baionako besten karietarat izan den hilketaren inguruan. Baionako bestetako hilketaren harira 6 gizon atxilotu zituzten bart, Eson eta Loira Atlantikoko departamentuetan. Baionako polizia judizialak uste du zerikusia izan dezaketela 26 urteko Patrice Lanies larriki zauritu zuen erasoan. Gogoratu behar dugu baionarrak kargu hartu ziela besten hasieran bere etxeatarian pixa egitegatik eta horregatik kolpatu zutela. Ospitalean hil zen zenbait egunetara. Agorri Laondarrean ere beste atxilotu bat izan zen kasu berarekin lotuta, baina ezin izan zen frogatu bertan egon zenik eta aske utzi zuten. Baionako instrukzio epailearen pean dago ikerketa eta momentuz 6 atxilotutakoei atxiloaldia luzatu diete. Plazara proiektua aurkeztu da Azkainen euskalgintzako eragileekin partekatutako egitasmoa euskara ikusgarriagoa, entzunagoa eta erabiliagoa izateko xedez. Badua magila bete hasia girela plazararekin tegenoan lanean, bakotsak euskal gintzako elkarte edo militantzia desberdinetatik aizanak gira deia lanean eta hortik ziren eskasiak eta euskararen bizi behitze prozesuan ere parte hartzeko nahiak eman dauku plazaran egiteko gogoa. Lantegietan, lagun artean, plazetan, lan munduan, instituzioetan eta barrera egiteko helburua du. Plazatik altxa dezagun euskara plazara lelopean. Hurbilago, sendoago eta praktikoago. Biziki erreski urjuntzena girela euskararen mundutik eta badela lanketa bat egiteko gen inguruan. Beraz, erdaldunarentzat hurbilago izaitea euskara funtsezkoa da, harendako euskal zaletasun bat ere atxemaitea. Ikasten ari direnak, ikasi berri dutenak eta euskaldunak direnak ere ikusten dugu urjuntzena aldirela aski erreski euskara erabiltzetik egunerokoan eta hor sendoago nahi ditugu utzi euskaldunak beren egunerokotasunean euskara erabiltzen eta bereziki arrazoinatzen bada erabileraren gaia, baina bada ere zergatik eta zertarako eginen dutan euskaraz gaur goizian jaikitzean. Lau ardatzetan definitu dugu gure lana, bada komunikazioa, aholkularitza, formakuntza eta plazagintza. Plazagintza litzateke gehiago nazioarteko plaza batean beste biziberritzen ari diren beste hizkuntzetekin ere elkarlan batera maitea eta euskarara pausua egin dezaten. Euskaldun initzek ere badituzte trabak edo ohidura aldaketak eta hori guzia aktibazioak ere landu nahiko ginituzke izan tailegen bidez, izan eragile desberdinekin lanean aizanez. Euskalgintzako 53 eragile batu dira eta Euskal Herri osoko sustengua nahi dute horretarako 2 molde proposatzen dituzte. Izaiten altzira plaza lagun, hor sustengu moral eta ekonomikoa ekartzen duzu. Edo izaiten altzira plazakide. Sustengo horiek ekartzeaz gain, aktibo zira gurekin, adibidez lujama batean guk nahiko dugu hori izan eta mai bat atxiki. Euskararen geroak arranguratuta azken 20 urteetan gazteriak geroz eta euskaldunagoa den bitartean erabilerak beherantz egiten jarraitzen duela azpimarratu dute. Eta ondorioz, eskas bati erantzuten dion proiektua da plazara. Egun, martxan dauden 11 proiekturen osagarri eta aldi berean euskara erdigunera ekartzeko giltzarri. Elur Alberdi, biriatun biziten arraunlari Hondarribiarra poz-pozik, 3. tokian sailkatu berri da Belgradon, Serbian jokatu den munduko xapelketan.
konten, zen da egin dugunarekin niretzako oso berezia izan da urte hau eta oso konten naiz. Domina hori ukaitea, gehi kalifikazioa, jokoetan parte hartzeko espero nuen, baina ez dakit nola esan amets bat bezala da eta oso konten naiz. 2024ko udan jokatuko diren Joko Olimpikoak ditu orain gogoan eta entrenamenduak berriz hasi ditu. Hau nire bigarren etxea orain, nun denbora asko pasatzen dudan, bai muskulazioa egiteko edo arraunean egiteko, ergometroak ere borratzean dira eta ikusten duzen bezala txalupa guztiak hor dira eta ia egunero etortzen naiz arraun egiteko. Bolekua oso polita da. Badakizue, endaiatik ateratzen naiz, justu parean Hondarribia daukat, nun jaio naizen, eta hortik nire etxeraino joan naiteke arraunean, zenda bidasoa aintzinean naiz bideatun, beraz niretzako nire mundu txiki horretan egunero zoragarria da arraun egitea, zenda uretan arraun egitea da pixka bat egan egingo bagenu bezala. Elur Alberdi pozik eta gozatzen ari eskumuturrean izan zuen zauria bezala, minbizia ere gainditu izan du duela zenbait aste. 2009an erori nintzen eskabo txiki batetik eta eskailera txiki batetik eta eskumuturra hautsi nuen, baina oso gaizki, zen da 4 operazio jasan izan nintuen, 4. Parisen, zen da eskuaren erabilkera galtzen nuen, beraz saiatu ziren eskumuturra blokeatzen, baina atzak erabili ditzazket, baina ezin dut eskumuturra erabili. Hori da nire elbarritasuna duela urte batzuk aintzin. Belgradon gusturat, baina han ere zailtasuneri buru egin izan behar. Arrauna egiteko Belgradon konplikatua izan da, zen da eguraldi oso txarra egin du, haizea handiarekin kontran, beraz nik arrauna egiteko bakarrik atzekin egiten dut. Eskuraguak eman behar izan ditu, hori gabe arrauna bera legatzen albaizaio. 2023a urte aski berezia izan da Elurrentzat, minbiziari buru egin behar izan baitu entrenatzen ari zelarik. Eskerrak kirolari, zen da Frantziako ekiparekin ningoen mendian, Tinesen ginen, eta ukanuen bulto txiki bat atera zela hankan, eta gaixorik nengoen, esan genuen ikusiko dugu zer den, eta hortik joan ginen Europako txapelketa egiteko ergometroan, eta marka hona egin nuen, baina 4 segundu gehiago normalean baino, orduan ez dakit ez nintzen ongi, eta gero sukarra, eta ez genekien zertzen zela zerbait, eta hasi ginen bilatzen, eta azkenean ospitalean bukatu nuen, atera zuten ikusteko biopsia bat egiteko horrei buruz, eta ikusi duten nuela minbizia, hori otsailean izan zen, beraz segidan hasi nintzen kimioa hartzen, eta ekainaren 16an bukatu nuen azkena, beraz hilerik gabe, bakizue gogorra izan da, zen da kriston protokolo gogorrak dira, eta linfoma bat zen, sistema linfatikoan banuen beraz odolean, minbizi hori, eta poliki segitu dut entrenatzen, lanean, eta helburu zen joateko munduko txapelketara, hori eraman hau gora ere, eta konten naiz, etapa bat pasa dut, minbizia hor ez da gehiago, orduan konten naiz, eta gainera ahal izan dut munduko txapelkera joatea. Agian ez nahi nuen moduan forman, baina ahalik eta hoberen, eta klasifikatzea txalupa izan da niretzako hoberena. Kirolari hau 3 haurren ama da, Senpereko herriko etxean lan egiten du, baina orain minbiziari buru egin behar izan dio. Kolpe oso handia, baina pentsatzen dut tortillari beti buelta hemen behar zaiola, eta hor berdin da. Uste dut minbizia duten entzat ere, ni mezu handi bat bidali nahiko nuke, esanez, ez dela utzi behar, baizik eta borroka egin behar dela, eta aldela atera hortatik, eta gerozta gehiago egin, eta kirola egitea ere pentsatzen dut aguntzen duela.
bibazu, Elur Alberdi, hitz askiunkigarriak dudarik gabe, orain lan eta lan entrenatzen ari, 2024ko Joko Olimpikoak gogoan. Niko Etxart eta Apa taldeak ireki du aurtengo Paseo Festivala, hilabete oso batez Baionako karrikak musikaz betetzen dituena. Abeslari altzurukuarrak bere rock doinu ezagunenak taularatu ditu Merkatu plazan, betiko sasoi berean dela erakutsi. Publikoak zinez maitatu du hitzordua eta honako irudiak utzi dituzte. Gaurko saioa, Etxarten kontzertuko musikarekin bukatuko dugu. Bihar arte! Euskal Herri rock and rolling.